Boliviako goi ordokian, 3000 metrotik gora eta hiri handietatik urrun, Kolketxaka udalerria dago. Bertan, herritar gehienak kitxua indigenak dira, berezko hizkuntza eta ohiturak dituzte eta nekazaritza komunitateetan bizi dira. Bizi baldintzak oso gogorrak dira. Klima hotza da eta urteko hilabete gutxi batzuetan soilik egiten du euria. Baina eurite horiek normalean erauntziak izaten dira. Etxe bizitza askok ez dute elektrizitaterik ez eta iturriko urik ere, eta ia ez dago oinarrizko osasun arazoak hartatzeko zentrorik. Dieta oso pobrea da proteinei, vitaminei eta minerali dagokienez. Soilik tuberkuluak eta zerealak jaten baitituzte. 2015ean, hiru aurretatik bik desnutrizio handia zuten. Goiz hasten dira lanean, familia guztiak egiten du lan soroan eta beharrezkoa bada aurrak ez dira eskolara joaten. Horrek analfabetismo handia sortzen du etxeko lanak egiten, gelditzen diren emakume eta neskatilen artean batez ere. Ahal egintzen badira ere, produktibitatea oso baxua da, modu errudimentarioan lan egiten delako. Eskuzko erremintak eta animaliak erabiltzen dituzte, ia ezagutza teknikorik gabe. Gainera, nekazaritza lurren naiz bazkalarreen gehiegizko ustiapenak, ingurumenaren degradazioa eta emankortasunaren etengabeko galera dakartza. Hori dela eta, beharrezkoa da neurriak hartzea nekazaritza baliabideen aprobetxamendu jasangarri bat lortzeko, elikadura, baliabide ekonomikoak eta herritarren ongizatea hobetzea ahalbidetuko duena.